Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongitorriak Urretalu saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, Unai Agirrerekin egonen gara, badakizue Euskal Sagardoa jatorri deiturako koordinatzaile dugula Unai, eta bera kontatuko digu pixka bat, nola joan den sagar bilketa eta zertan dabiltzan, ondotik sindikatuaren atalean, Gipuzkoako Enba sindikatuko koordinatzailea den Xabier Iragola izanen da gurean, eta azkenik saioari amaiera emateko, Aitor Azkaratek, Janizko Jauregia esnekita ditzen den Gizonak kontatuko digu pixkat, berak zertan dabiltzan, nola eramaten ari diren eguneroko lana eta pandemia, eta ze ondorioak edo eraginak ekarri dituen pandemiak beraiengan. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan Unai Agirrerekin gaude, badakizue bera Euskal Sagardoa jatorri deiturako koordinatzailea dugula, eta, eskarrak eman lehenbiziko gauza, arte bat hartzeagatik gurekin egoteko. Eta, Unai, lehenbiziko gogoratuko dugu pixka bat, ikusentzulei, Euskal Sagardoa jatorri deiturak zer adierazten duen? Euskal Sagardoa jatorri deitura da, beste jatorri deiturak bezala, bertako lehen gaiez egindako produktu hau da. Euskadiko, kasu honetan Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako, sagarrez egindako kalitatezko sagardoak dira. Eta bereizgarriak dituzte, bai kapsula edo lepoko sagartxo gorria. Euskal Sagardoa jartzen duena, horrek esan nahi du, bertako sagarrez eginak direla eta kalitatekoak direla. Hori da, ez? Azkenean, geroz da gehiago konsumitzaileok baloratzen dugu bertako produktua, eta berme bat ematen digu horrek, bertako sagarrarekin gaineko sagardoa dela. Ez dakit badakigu sagastietan, sagarrondoetan, uztetan gora berak izaten direla, oraintxe berriki suposatzen duela sagar gehiengoa edo dena bildua izanen dela, ez dakit aurten zer nolako uzta izan duen? Bai, lehen esan dezuna berme bat ematen digu honek, baina ez da bakarrik bertakotasunan bermea da, kalidadearen bermea, ze kalidadea ez da bakarrikan organoleptiko hori ere oso ondo zaintzen dugu, baina baita ere gure paisaiak, gure produktuak alik eta osasungarriak izatea eta guztia zaintzen da jatorri deitura baten, eta oso garrantzitsua hori azpimarratzea. Eta uztai dagokionez, egia esan, uzta oso txikia izan dugu, genekin uzta txikia zetorrela, iaz uzta handia izan zen, eta oso txikia, baina espero genduena baina txikiagoa, ze uzta berez ezurtea tokatzen bazen ere, normalean ja ari gara gero eta ekilibratuagoak lortzen uztak, pasa zaiguna da batetik negu txarra egin du, zagarraren zatze hotz gutxi egin du. Normalean zagarrak hotza behar du gero ondo loratukoa da, eta uda lehorra. Baina bi batzukin balin baiture uda oso lehorra egin du. Orduan oso zagar gutxi lehen urtekoak alderatuta, oraindik dato zehatz bat ez daukat, ze azkenengo zagarra biltzeko daude oraindik, errezil zagarra eta mendiola ditugu igual berandunekoak, eta horiek biltzen ari dira, baina, kalkulatzen dut iazkoarekin alderatuta eguneko 25-30 batera iritsi izango gehala. Aurre ikuspenak handixiagoa ziren, baina, ez deu sagar asko izan. Hori ikusten duguna karakter handiko sagarra datorrela. Uzta txikietan gertatzen den bezala, bai polifenoletan eta bai azukretan oso kargatutako sagarra ditu horrek nahi du, izaera handiko sagardoak izango dira normalean, baina, oraindik aurre zea bat dau ikusi behar dugu, nola bukatzen den, beste hilabete baten edo eukiko dugu datu zehatzagoa eta abenduan edo jakinaraziko dugu. Bai, hori da, azkenean, bestetikan iaz pandemiak bete-betean arrautu zuen txotx denboraldia, eta aurten ez dakit, ikusten denez, gauza, bide beretik doa, eta ez dakit txotx denboraldirako zuek Euskal Sagardo jatorri deituran ze aurre ikuspen iten duzue? Hemendiken Gipuzkoatik egin nahiz, esan dizu Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba dala jatorri deitura, eta Naparroa egin nahi zenez esan behar dut baita ere, azpimarratu gabenuke utzi nahi, Naparroa ere jatorri deituran sartzeko egitasmoa martxan dagoela, bai, eta txotxak ere harrapatuko gatu, bai jatorri deiturako sagardotegiak eta baita Naparrokoak ere,
badakizu egia zer gertatu zen, ez dakigu, gu bazpare prestatzen ari gea. Gero eta protokolo estuagoak datoz, aurreikuspenak ere badirudi, behintzat hemendik urte bukaera arte gogorrak datozela, hosteleritza dan guztia estutu egin beharko da, baina bueno, gure lana da aukerak jartzea mahai gainean, ezta? Eta egia aukera asko lantzen, pixka bat segun ze egoera datorkigun, halako erantzun bat emateko. Guk ez genduke nahi, erabat ateak itxita egon, orduan nahi deguna da jendea uzta berri hori probatzera etorri dadila, baina hortarako badakigu bitartekoak eta aukera desberdinak jarri behar ditugula. Orduan buru belarri lanean ari gera, eta bueno, gero seguru asko egiten dugu ditugun plangintza desberdin horietatik, segun urtarrila, otsaila, martxoa, apirila, ze egoera eta narrapatzen gaitun, bat edo beste jarri beharko dugu mahai gainean, baina sektore bezala eta hemen danak ari parte hartzen eta lan handi bat egiten, aukera horiek aztertzen nahi gea, zer datorren eta zer etorri zaigun ikusita. Bai, gizartea badakigu gogotsu egoten gara txotx denboralderi begira ere, eta azken urteetan batipat txotx denboraldia asteburuari begira egiten zen batipat gehiengoak. Aurten behar bada aukera polita izanen dugu, disfrutatzeko txotxaz astean zehar, jende gutxirekin, gozatu, lasai, masifikazio handirik gabe, eta zu diozuna ikusiko dugu dena nola doan, eta horren arabera jokatuko dugu guk ere. Bestetik Euskal Sagardoa, badakigu, botillatan asko saltzen dela, ezakit nola joan da pandemiakin aurreko denboraldiko sagardoa eta salmenta nola ikusi duzue? Bueno, Euskal Sagardoa kupelean dagoenean eta txotxian probatu izan duenak datorren sagardo hori probatu du, baina ez du Euskal Sagardoa probatu, izan liteken sagardo hori, ze gero guk gure analitika guztia pasa behar ditugu botellaratu horretik eta beti esaten dugun bezala, parte bat ez da Euskal Sagardora bideratzen, kalidade, jarrita dazkagun kalidade horiek betetzen ez dituelako, baina gure salmenta guzti botellan da, eta egia esan, martxoan edo etorri izan guztiarekin, zera gogorra izan zen, ze hosteleritza era gelditu zenez, sagardo asko ara bideratzen da, baina beste bide batzuk, iriki zirela, zuzeneko salmenta, adibidez, jendeak pixka bat aurrenengo golpe hori pasa zuenean, nahi zuen sagardoa etxean, beste produktua bezala, ezta, eta hor asko saldu zen, eta gero alimentazioan ere asko saldu da. Azkenean, jendeak erosten zuen supermerkatutan eta hor lan bat handi bat eginda geunden eta harrapatu gindun, lan horren emaitzak biltzeko modun. Eta gero egia da, azkenean pixka pandemiatik atera eta udaran bertako jendea bertan gelditu da, eta hori nabaritu da, ezta, hemengo herrietako taberna eta jatetxeek eta igual barrualderagokoak ere, igual aurrek urtetan baino lan gehiago egin dute edo sagardo desente konsumitu dute. Baina, esan gabe ere ezin dutzi, berriz ere pixka bat terraza garaia eta giro hori gelditzen di joan neurrin bat dana frenatzen ari dela. Eta gero, badirudi pandemiare, indartu egin dela, eta murrizketa guztio egin, hosteleritza berriz ere gelditzen ari da, eta buko hiri nabaritzen dugu. Ez hostelero dien aldetik, sagardoteik batxotx garaian, baina batipat botellako salmentan ere, hosteleritza gelditzen balin bada, sagardo asko hor saltzen da, sozie gastronomikotan ere asko saltzen da, geldirik daude, badirudi oain hemen gelditu ingo dizkigutela berriz ere, orduan, hor nabaritu da, eta excedente bat badago, baina, salmentak orokorrean, igual uste genuena, baina hobeak izan dira. Bai, pasadan urtean sagar asko, aurten sagar gutxixo, Euskal Sagardoa urte batetik bestera sagardoa edateko modukoa izaten da. Nahi dut esan, iaz soberan geratu zena behar bada, badakigu, ardua bezala, oberena urtean urteko izaten dela, baina ez dula zertaz pasadan urteko txarra izan beharrik, ez? Bai, egia da guk urteko produktu bezala saltzen degula, baina kalkulatu uzta, normalean uzta, aurreko uzta, ia maiatza ekaina arte luzatzen da normalean, urtero izaten da hori, ze sagardo berria nahi izaten du jendeak, baina sagardo berriek etorrin behar du. Beti ez dugu presak agibiltzen dira sagardo berria ateratzen. Orduan, guk kalkulatzen dugu, izan dian salmentakin, maiatza ekaina aldera arte ongo dala lehen uzta, eta oso ondo dago, ze gero jendeak ere kontzientzia hartu zuen martxoan, hori nik uste oso ondo egin zula sagardotegia, kontuatu zian, ostras, hemen geldialdi bat dator, eta sagardoak gelditu intzituzten, gaur egun temperaturak kontrolatzen ditugu bodegan, hori oso importantea da. Sistemak, ez da bakarrik temperaturarako behar dituzu, alako ontziak, alako kupelak, alako gauza, baina hori badago, eta horrek aukera eman zigun gelditu arazteko, ordu sagardoak polikiago etorri arazteko. Eta orduan, nik usten dute, maiatza ekainera egongo dela uzta hau, eta gero uzta berriakin, nik uste
Seguru asko urrungo uzta iristeko gogotan egongo gea, baina aguantatzeko moduan izango gea, seguru asko, bueno, uzta txar hau nik ez dut inoiz ezagutu hain uzta txikia, txarra ez da, ze oso ona dagoena, ez dizu karaktera handikoa, baina hain txiki ez dut sekula ezagutu. Eta behar bada, izan ziteken urterik onena tokatu da izateko, ze behar gutxixiago geneukan, baina urrungo uztan eske, hasiko gea seguru asko urtea bukatzea di joanean beharko dugu uzta berria, bai. Bai, hori da, azkenean, naturak ematen diguna horrelaxe da, eta, Euskal Herriko izan da, are gehiago eta baliagarriagoa. Unai, ja utziko zaitugu, espero du txotx denboraldiaz gozatzea, eta ezakit, astean zehar ordu hartu behar baldin bada, eta, asteko dozein egunetan, noski joanen garela gogoa handiz gainera, eta bitartean basandakoa, ongi segi, eskerrak eman azalpen hauek emateagatik, eta beste bat arte. Bai, eskarrik asko eta nahi dezuen arte, sektore guztik aidea egoera zaila hau aurrera atera nahian, da nik uste elkarrekin eta elkar lagundutu erresago aterako gela. Hola, mila esker, aio nahi. Bale, eskarrik asko. Sindikatuaren atalean gaude, eta gaurkoan Gipuzkoako hainbat sindikatuko koordinatzaile den Xabier Iragolarekin gaude, eta badakigu azkenean, nekazaritza eta abeltzainak horri biltzen dire beraien lanetan buru belarri sartuak, eta sindikatuak beraien bizkarra babesteko eta beraien etorkizuna ahalik eta hobea izateko eta eguneroko lana ere errentagarriago lanean ibiltzen dire, eta Xabier zuek momentuan urria aurrera duie, ezagit esku artean ze burua uste dituzuen edo ze kezka eta zertan zabiltzate, Xabier? Guk une honetan, egunerokotasunetik aparte, ze azkenen daude, bazkidek izaten dituzten egoerak edo arazotxoak edo hori nolabait irtenbide bat asmatu nahien edo bilatu nahien edo hori, baina bestetik daude sektoreare bere osotasunari begira afektatzen dien gaiek, ez? Eta hor daude, momentu honetan mahai gainen ditugun 3 frente izango litzake Europako nekazal politika bateratuaren lehen urratsak, berriarenak, edo hori, une honetan onartu berri da, nekazal politika bateratu berrie 2023an aplikatuko dela, eta oraintxe aprobatu die 2021 eta 2022ko nolabaiteko behin-behineko aplikazioa nola izango da. Baina, jadanik hasita gaude 2023ko hori nola izan daitekeen, ze lehenengo urratsak ematen. Bigarren asuntoa, zeregina izango litzake Madriden kongresuan jorratzen ari dien elikagai katearen erreforma, eta hor pixka kontratotan nola txertatu beharko litzeken ez gutxineko prezioa, baizik eta kontratotan jasotzen dien prezioak kostoak estali beharko lituzkela derrigorrez, eta horrek sekulako zestra sortzen ari da. Eta hirugarrena, eta azkeneko hilabeteko hontako gauza bada, Madrideko ministerioan ere, aidiela nekazal lurren elikadura jasangarriaren errege dekretua lantzen, zirriborroa mahai gainean jarri dute eta jende horren jarri dute, eta hor, guri zeharka ez, zuzenen afektatzen diuna da, bai simarro eta bai purinen aplikazioa. Bai, hori da. Bai, eta ezagite paken inguruan gaur egunean nekazaritza eta abeltzainek derrigorrez behitzen dute pak nola heldu den, ze egoeratan dagoen, zati azkenen berain diru iturri garrantzitsu bat diru laguntzak dire. Ezagite aldaketa guzti hauek gure zonaldeko edo Euskal Herri mailako nekazaritza eta abeltzainei nola eragiten dieten, egoera honean uzten dituzten edo ze aurreikuspen duzu? Bete alde batetik, hasiera baten baserritarrek jabetu behar dina da, pak delakoa oso garrantzitsua da, ze azkenen bataz beste, sektore batzutan ez dauke eraginik apenas, diru sarreratan,
baina beste askotan bai. Baina bataz beste 20-25 diru-sarreren 20-25 hortik datorki. Orduan, berez, ez da txantxetako gauza bat. Guk askotan esaten duna, nolabaiteko frogak eta horienak gasosakin egin ditezke, baina horrelako gauzakin ez. Eta orduan, alde horretatik garrantzitsua da. Momentu honetan, negoziaketak eta horiena ez daude gauza zehatzetan zentratuta, baizik eta prebioetan. Eta momentu honetan guk aldarrikatzen ari gana da estatu barrunean Euskadik eduki deiera bere plan estrategiko propio bat, eta bere fondo propiokin, eta beak nolabiteko autonomia baten barrunen, beak ahalmena izan dezala, bere nolabit esan da, etxea gobernatzeko. Batetik hori. Baina gero badaude, beste atal batzuk, lantzen jun behar dienak, eta nolabit postura markatzen jun behar denak. Ze azkenen, zeintu die bakeko fondoak jasotzeko eskubidea. Ze baldintza bete barritu, orain arte nekazari aktiboa deritzoguna, edori, orain nekazari genuinoa esaten die. Zeintu die baldintza horiek. Soilik baserritik bizi behar du, baserritik eta beste diru-sarrera batzuk izan dezke, baserriko diru-sarrera zenbatekoak izan beharko lueke, edori, gutxienez, fakturazioan arabera izan beharko du, edori, hori da gauza horiek, hau da, bestetik ere bai, orain arte izan ditugun eskubide edo historikoak, nolabait, oinarri historiko bat zutena, orain 2001 eta 2002ko oinarri horietan oinarritutako eskubide horiek guain arte kobratu ditugunak, bere horretan mantendu behar dien, edo tabla erraza egingo da, orain arte zeuden sektorea bakarrik kobratuko aliko dute, hau da, abeltzantza eta, esantzeko, karagitako, ardik, dori, horiek bakarrik kobratuko duten, edo eta baratza gintza egiten dutenak, masti gintza egiten dutenak, fruta gintza egiten dutenak, eta horiek ere sartuko dien, ala ez? Horrek bere ondorio ditu, baina oraingoz prebio horietan gaude. Osea, ez da esatea, ni nola katuko nahi zen, eta 15 gutxituko je, edo 15 hori ez dakigu ze, azkenen guandio gaude lehen urratxetan. Aurrera goi guziko du. Momentu honetan izugarrizko presioa dago, ze azkenen edozein movimentu egiten dezula, nire ezanak esatetzun bezala, ez dauken nahi ezin diotu kendu. Eta orduan, lehen dio eskubide onak edo potolok zituztenak, horiek jasango dute. Edori, eta gure kasun adibidez, zeintu dituzte eskubide potolok? Esnetako. Eta horiek jasango dute, nolabiteko, tokatzen malima, aldaketa nabarmena ematen malima da, esnetako nozituko dute, nolabit esan da. Pixka bat bukatzen joateko, beste gai bat ere aipatu duzuna, xumaurrak edo gorotzak banatzearena eta orden agindu hori, ezakite zertan dagoen, gai garrantzitsua dugu ez, azkenan badakigu Euskal Herri mailan nolako lur zabalerak ditugun eta gai garrantzitsua da baserritarrentzat ez? Bai, die gauza batzuk, leheno hasiera baten, mikrofonoz aparte esaten izunak ez, ematen du ikusten ez dien gauza batzuk, baina gero indarran sartzen dienak ikusten dugu zer nolako eragina duten. Eta horietako bat da, momentu honetan, jende aurrean edo despatxotan mugitzen nahi den errege dekretu hau. Hau da, nekazal lurraren elikadura jasangarriaren errege dekretua. Hor, beste jasotzen dena da, tamaina batetik gorako ustialekuek, hau da, 3 hektareatik gorako edori, horiek danak nolabiteko ongarritzeko plan bat egin beharko dutela. Asesore baten lagunduta, edori, aholkularitzaz bat eta oinarrituta, nekazal lurren analisis bat egin beharko dut, eta horren arabera ongarritzeko plangintza bat egin dut.
Baina, lehen esaten genuen bezala, bai simaurra, gure kasuan, simaurra eta purinaren alorrean aldaketa potente datoze. Eta batez ere, purinaren kasuan. Purinaren kasuan, esaten zaiguna da, orokorren debekatuta egongo dela, bai organiko, platera edo kainoia erabiltzea. Eta orduan, guk enba bezala beste Naparroko UAGN, Kantabria, Asturias eta Galiziko sindikatuekin elkarrekin modu bateratuan alegazio batzu landu ditugu ikusita gure mendialdeko realidadea eta ez bakarrik mendie eta lursaien pendize, baizik eta baita ere pluviometria, hau da, eurie, ezetasune, lurraren ezetasune eta hori da. Orduan, eskatzen dituguna da gure errealidadean araberako nolabaiteko salbuespen batzuk, baina legeen oinarritu daitezela. Ez dela izan orain arte bezala moratoria bat, baizik eta legean sartu daitezela, hau da, elkargo autonomoko modu garrazonatu baten, aukera izan dezala, 115 gorako pendizetan edo hori, ez, orain arte bezala, kainoiarekin eta hori erabiltzen. Beste lursail batzutan, posible balima da, beste sistema batzuk, hau da, zintzilikako tubito horiek edo injekzioa, edo beste sistema batzuk posible balima die, erabili beharko die edo hori. Eta egin beharko ditugu ongarritzeko planak eta horiena, baina penditza handiko terrenotan ezingo dana da hori. Eta orduan hori da pixka bat momentu honetan eskatu dugu, ikusiko dugu, pentsatzen dut, hilabete pare baten hori jakingo dugula, ea onartzen duten ala ez. Baina, behintzat lanketa hori eginda dago, eta guztet oso garrantzitsua dela Kantauriar itxasertzeko abeltzantzareko. Bai, hori da, zu diozunez, azkenan sindikatuan lan asko egiten da, ikusten ez dena, eta, jarraitu ezazue orain arte bezala, nekazari eta abeltzainen alde borrokatzen, eta, aurrera ere izango du elkarren berri, eta izanen dire ze gaietaz solastu, eta beti ere bada nun jorratu. Eskerrik asko, Xabier, ongi segi? Eskerrik asko zuek ere kriston lan aitezuka. Vale, eskerra jo. Venga ba, quedarte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Esan bezala, Aitor Azkarreaterekin gaude, badakizue bera eta bere, anai arrebak, jauregia esnekiak eramaten dituztela anizen. Eta, Aitor, hor zaitugu, telebistaren edo ordenagailuaren beste aldean, eta lehenbiziko gauza ez dakit, pixka baina denbora agudo pasatzen da, ja urria aurrera baduile ere, eta ez dakit, azken aldean martxo aldera ondu ginen, konfinamentu hartan, ez dakit pixka bat balorazio bat Aitor egin dezakezun pixka bat nola izan duzen da, nola joan den zuentzat enpresa familiar bat, lehen sektorean aritzen dena, ekologikoan, esneko behiekin da esnekiak ekoizten, nola joan da pixka bat pandemiaren eragina zuen enpresan edo zuen familian? Azken finean denoi bezala eragina izen du, ez? Bai sozialki, bai ekonomikoki, bai alde guztitara, ez? Orduan gehienak bezala, okitu behar izan dugu egoera berriuntera, eta gu lehenbiziko erabaki hartu ginen zen, karo, azkenean dena etxi zenez, ez? Orden pandemia puri-puri ezagon momentu hortan, edo etxean egon behar izan ginen hortan, etxez-etxeko autoa egin ginen, hau da, etxez-etxe banatu gure esnekiak, eta, egierran balorazio ona izan zela, eskertzekoa da, ez? Jendeak, guri deitu izana eta aukera ematia, beraien etxetara banatzea gure produktuak, eta, egokitu ginen,
zen alde batetik guetako zen udaberrie, dakizuen bezala, pues, bueno, momentu hortan behiak ekoizpena handitzen da, ez, kanporatatzen diren neurrien, pues, handitzen da ekoizpena, eta guetako da urteko garaik hoberena, ez? Gero ere heldu zen aste zaindu eta hor ere ez ginuen aukerarik saltzeko, orduen egokitu behar izan ginen salmentara edo, ez? Orduan zenbait behi egia da saldu behar izan gintule, eta gutxitu alde neurrien edo antzutu zenbait behi ere bai ekoizpena txipitzeko. Eta hori ziren hartu gintu neurriek, ez? Bai. Bai, eta bueno, gero ondotikan berriz ere alarma egoera pasatu zen, normaliade relatibo batera bueltatu ginen, eta horren bai mugimendu gehiago izan duzen, turismoaren aferan etzen garbi edo posible zen kanporateri Espainialdera edo beste leku batzutara, baina nabaritu zen bereziki Nafarro mailan bertako turismo gehiago izan duzela. Zuek ere uda parte horretan beti ere bisita gidatuak egiten zenituzten beste urtetan, aurten ezagik jarraitu duzuen horrela, ze erantzun izan den edo... Bai, egia da, zuk aipetu bezala, pixke ez jakintasun hori, ez ginekin jendea torko zen, ze baldintzetan edo zer nahiko zuen, eta egierran ongi gantzaiko. Ude, gubenpin ez dugu nabaritu aldaratu nahi bali badugu beste urtekin. Guetako izan da ude normala, bai egia da, guk azkenean zenbait irizpide jarri gintule gazatean, jende kopuru aldetik, garbiketen aldetik, eta distantzia, guzio badakigu naferoien gatik, ez? Orduan, hoi bai kontuten hartu behar izan dugule, baina bertzalde, pixketa aipetzen duzun bezala, salmentari daukionez, edo bisite kopurei daukionez, egun hartio, hau da, ganden aste hartio, normaltasunez ganda, kopuren arabera, oiti behiti. Bai, orden alde hortatik, bai ongitorri zaikule, ez bai gineak egun nolako ude izan behar ginen. Orden, bakizuen bezala, gu bezala, badire beste zenbait ekoizle, behar duzule, pixketa aurrera etorkizu nahi. Nola egongo garen, hemendik hilabete, bi hilabetetara. Orden, zaila da, prebizio egitea, ez? Eta, nahiko ongi gantzeko, zeren bai baginun, piletu ez zenbazna, udaberrikoa. Orden ongi torrizteko, ude normal bat izetiako milartian, salmentoiek edo mantendu edo handitu alizateko bai. Bai, eta bestartik iraian ikasturtea hasi zen, eskolatako ikasturtea, azken ikasturtean edo aurreko ikasturtetan pixka bat sumatu zen, pixka bat aldaketatxo bat, pixka bat eskolatako jangelak, eta guraso elkarteak eta apostu egin zuten, normala den bezala, bertako produktuak konsumitzea ere jangela horietan, eta duda zen ez, hasieran jangela izango zen, ezen izango, gora berak izan du diren, ez dakit, alde hortatik zuek ere izan duzuen arazorik, edo jarraitzen duzue beste urtetan bezala, edo aldaketari bada? Ez, aipetu bezala, ez? Martxoan dena etxi zenean, guia gelitu ginen, eskoletako jangeli gabe. Eta, karo, ordenzu baduzu ere esne bat pentsatu, ez? Aipetzen ginen hasten etorkizun batean izaten handuzun salmenta edo eskarien arabera eta hori dena aldatu behar da. Orden, ez gineak igun erez, nola hasiko zen ikasturte berria. Eta, gu bezala, bai guratxo eta bai jangeletako arduradunak. Orden, azkeneko momentu arte ez dakute deitu, eta ez dakute erran zenbat aurrendako prestatu behar duten janari. Ulergarria da, ez? Alde batetik beraiek ere ez dakitelakoz. Orduan, hola ibili gara, bai iraia eta bai urri, orai hartio. Baina, jakusten da, egokitzen ari dela, eta, kantitate aldetik galditen baduzu, jeitsi da. Deixente edo, aurre edo guratxo, hainbete guratxoak erabaki dute, eguardi arte aurrek baitaude, etxean bazkaltzea. Normala den bezala. Orduan, jangailak jautsi diren neurrien, guri erosten dakuten produktuak ere jautsi diren. Baina, konten gaude, orokorrean, guretako garrantzitsua da, antzinek urtetan eskaera egin duten eskolek jarraitzea, ez? Hoi da guretako hoberena. Orden, hoi bai mantentzen da,
kantitatea, bueno, Bai. ulertzekoa da, egoera ezberdin dela derendako, normala den bezala, eta bai ere, eskola berriren bat ere hasi da, orden, pues bueno, gu aldiostatik bai konten gaudela bai. Bai, espero dugu, normalitate real batera bueltatzekin, eskola garrantzitsuna da lotura hori izatea zuekin, eta gero ja hor kopurua berriz ere goituko direla. Alde batetik zuek zaudete hor, zuen esnekiak, zuen esnea, gasnak, jogurrak eta ekoizten, eta beste alde batetik zuekin, esneko behiak hor daude. Horiek bai ez direla pandemia honetaz entetzen, ekologikoan, bazkatzen, kanpoan belegaitan egoten, eta hori da ez, azkenen bi frente dire, bat behiak eguneroko martxa jarraitzen dutela, eta alde hortatikan ezagite behi kopurua edo nahiko estable duzuen, gutxitu duzuen, aldaketarekin duzuen ezagite manejuan, bada aldaketarik atziendarekin edo ez. Bai. Hoi da, aipetu duten nian antzinean, zenbait buru bai kendu behar izan dugu, egokitzeko azken finean salmentara. Ez, azkenean guk ekoizten den esnea handik edo hemendik atera behar duzu. Baduzu aukera, gasna da, konserbatzeko modu bet, esnea konserbatzeko modu bet, baina baiatzen da momentuet, non ez baduzun saltzen, gasna erabat aldatzen da, pisu egaltzen du, gogortzen da, orden handik edo hemendik atera behar duzu. Orden, hoi da, guetako garai honen alderik zailena, ez? Nola egokitu, zenbat esneko iztu, saldu alizateko. Orden, behiak, epetu ezala, bere martxa jarraitzen dute, udaberrien ekoizpen handitzen da, eta gero, poliki uden sartu bezala, edo jaisten gaten dire, ez? Edo, gure kasuen, igual, esplotazio normalago edo konbentzional lan egiten dutenak, uste guztien zehar, goiti ekoizpena berdintzu izaten da, ez? Baina gurean ez. Eta gero, horrei gehitu hartzaioa hausten, idorte izen dugule. Egia da, azkeneko urtioketan, arras urte edo ude eta udazken honak izen dugule, baina hortengoa, hola tokatzen da, tarteak tokatzen da idorte bat, eta horten torri zaiko orden horrek ere indakune da ekoizpena murriztia. Behia, kanpoan etzen belarrik, etxan bazkatu behar duzu gehiago, eta horrek ere nahi du, udaberrien bildu dugune jaten hasi garela, eta horten erosi beharko dugule gehiago. Orden, bai aldaketa horten badugu alde guztietatik. Eta egokitu behar duzu, badenera, orden, baina, ez gara kezkatzen zen lehorte hauek tartean tokatzen dire, lau bortzurtetik behin izaten da. Bai, eta pixkoa ja bukatzen jateko Aitor, pixkoa jauregia esnekiak anitzen ze produktua dituzuen momentuan merkatuan eta zein da zuen momentuko salmenta bidea. Bai, momentu enten esne freskoa edo esne pasteurizetue, bai makinan edo dendetan uzten dugune, jogurra, jogur irabiatu edo jogur nahasia eta gasna. Egia da, gasna normalen saltzen dugule fresko esago, eta jakinen bezala udaberrien pilatu baitzizaikun gasna, onduare saldu izan dugu ude eta baina, ja egierran akitu dena, gaitzerdi, eta orai bakarrik gasna fresko esagoak nahi gara. Eta salmenta, saltzen dugu gehien bat hemen inguruen, hau da, 50 kilometro inguruen, mendik Iruñera eta Irun biztertian, eta gero, dendak, eskolak, salmenta zuzena, bisitekin eta etxea tortzen zaizkigunekin, eta gero esne makina. Dire gune bai. Oso ongi Aitor, eskerrak eman azalpen hauek emateagatik, eta antzintxo hurbilduko gara anizaldera, eta honen gara zurekin ere, baina, orduan ja pelagaian edo elkarrik usten personalki. Eskerrik asko eta ondo segi, Aitor. Bale, eskar mile eta ja ondokoa noixe elkartzen garen eta ikustea berazgarriago da eta hoi ere seinale hona izinde hau guztiek pasatu izan nahi. Bale, orduan arte ongi segi. Aio. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.